Asteartero bezala areto futbolaren eguna da eta gaurkoan benetazko futbola taldea dugu gurekin, beraiekin ibiliko gara solasian, haien beharren inguruan, haien kirolaren inguruan eta haien historiaren inguruan. Oso talde gaztea da, duela gutxi sortu ziren, duela 3-4 urte sortu zinetela eta lagun talde bat zineten. Bueno, lehenik eta behin agurtuko zaituztet, nere eskubian Mikel dago. Mikel, kaixo. Kaixo. Zu zera pixka bat hombre orkesta, ez da, taldean. Bai, pixka bat. Bai, presidente, jokalari, danetarik, ez da? Danetarik, pixka bat. Danetarik. Eta nere ezkerretan porteroa dut, Simon, kaixo, Simon. Arratsalde on. Arratsalde on. Bueno, ba, esan bezala lagun taldea zineten, trinian ibiltzen zineten jokatzen, eta egun batean esan zenuten, aizue, ba, talde egingo dugu, ez da? Nola sortu zan benetazko futbola taldia? Hori da, bai, bueno, hasi ginen lagun talde bat izaten, baina gaur egun baita ere lagun talde bat gera, horrek ez du asko aldatu. Baina horixe, hasieran, ba, elkartzen ginen, bueno, bizitza osoa trin jokatu dugu auzoan, gure kantxa izan da beti, eta bertan aritu izan gara bizitza osoan zehar, baina bueno, gu, bai gu biok eta gure talde osoa Futbol 11an ibili izan gara bizitza osoa. Eta bueno, ja adin bat iristen ari zela, esan genuen, bueno, Futbol 11 igual handitxo gelditzen zaigu ja dagoeneko, eta hoxe, ba, juntatzen ginen astelehenero Trinitate plazan, ba, patxanga botatzeko gure artean, eta horrela ibili ginen 2-3 urtez, eta azkenean esan genuen, aizu eta zeo ze konpetitzen baldin badugu gure artean, eta hola jaio zan benetazko futbola, eta juntau ginen, ba ez bakarrik alde zaharrekoa, baita ere Groseko, Egiako eta Antiguoko jendia denak ezagunak, betidanik bizitza osoan ezagutu izan geana. Eta erabaki genuen, ba, talde bat sortzea, eta hala hasi ginen orain dela 4 urte ja, ez, Mikel? Ba, 4. denboraldia, eta bueno, oso ondo ari gara behintzat. Gaizki ez Bai, baina pentsatzen dut lan handiarekin, talde bat sortzea, bai, sortzea, azkenean eta autogestio bat edukitzea, auzoan ere ez ditugu, ez daukagu zelairik, edo entrenatzeko bai arazoa ditugu, baina bueno, denen Alde zaharrekoak zeate. Bai, gehienak bai, hori Antiguoko 4 daude orain aurten, uste 4 o 5, baina bai, osea, oso ondo gabiltza, baina hori, behar dugun parte bat da, alde zaharrean zeozer gehiago egitea eta kirolari ere bai bultzada bat ematea. Bai, alde zaharrak zoritxarrez azken urtetan izan du turistifikazio handia, Masiboa. eta pentsatzen dut bertan bizi zaretenok, ba, asko pairatu behar dezutela hau guztia, ez da? Bai, horrekin azkenean guk futbolari buruz, ibiltzen gara eta nagunak gazteak edo, ateratzea pixka bat tabernetatik edo, bueno, ez dago gauza gehiago ere ez da alde zaharrean, baina kirolarekin, kirolaren eskusarekin, ba, azkenean pixka bat alde zaharreko jendea ere bai gurekin pixka bat igotzea eta futbol zelaia aukeratu dugu, baina bueno, kirol gehiago daude ere. Bai, eta turismoaren asuntoagatik, ja ez bakarrik kirolaren inguruan, baizik eta gure auzoa, ba, izugarri aldatu egin da azkeneko urteetan, eta ba, gazte askoren beharraren, ba, etxetikan alde egin nahi dugula, ba, beste auzo batzutara joten ari gara, ba, turismoagatik eta prezioak, vamos, izugarria zirelako eta hemendikan alde egin behar dugu. Bai, bai. Bueno, tira, zuena bezalako ekimenekin behintzat, auzoan gelditzeko aukera badaukazue nolabait, badakit, alde zaharrean ez duzutela zelairik, egia da orain, zelai bat egin dela, peskaderia eraikinean, eta bueno, ari zaretela nolabait saiatzen bertan sartzeko, ez da? Bai, azkenean urte bat darama, bueno, denbora gehiago darama, baina hutsa erabiltzen dute horixe ikastolakoek, patio bezala eta soinketa egiteko eta gero multikirolak egiteko, baina bueno, guna eguna sartu muturra pixka bat ere alde zaharrean, sustatzeko pixka bat, ba, kirola edo gauza gehiago, osea, herri kirol talde bat dago bai alde zaharrean, osea, denetari dago pixka, baina gu futbolen gaude zentratuta. Izan ere, orain, nahiz eta Pio Barojan jokatzen duzuten, ez duzute bertan entrenatzen beste leku batera, beste kantxa batera zoazte, ez da? Hori da, bai, Ekintzen entrenatzen dugu, dela, ba, bueno, beste instituto pribatu bat, eta bertara joan behar gera, ba, entrenatzea, ba, bueno, trini zelai oso txikia delako, eta bueno, ez ditu, ba, neurriak, federazioan betetzen, eta partidua jokatzeko, ba, bueno, pixkat estu gabiltza, orduan, ba, bueno, entrenatzeko aukera badugu, baina neurriak direla eta gero baita ere ez dela aire librean dagola, ba, azkenan ekintzako, ba, zelai horien dagola estalduta eta, ba, neurriak badira askoz ere antzekoak, ba, konpetizioaren inguruan, ba, horregatikan, ba, ekintzara joan behar gera, ba, joten gera, ba, pare bat astean, behin, astean behin, eta, bueno, ba, pago egin behar dugu, eta merkea ez da, merkea ez da, desde luego, baina, bueno, azkenean, ba, entrenatzeko, ba, behar duguna. Aipatu duzu orain diruaren kontua, talde autogestionatua zehazte, badakit datorren urteari begira badagoela babesle bat, baina gaur egun arte apenas ez duzute babesleen laguntzarik eduki, eta dena zuek ordaindu behar izan duzue, eta noski kantxek dirua kostatzen dute, eta badira beste gastu batzuk ere egin behar direnak. Bai, azkenean da entrenamendua gehi Pio Barojako ez da, baino gero ekipazio guztiak, mutualidadea, dena gure artean gestionatzen dugu, baino bai dala hurrengo urtean lortzeko pixka bat, ba, alde zaharra izango gean bezala hurrengo urtean, instituzio bezala, ba, pixka bat alde zaharreko tabernak, eta auzoan ere pixka bat sartzea. Bai, esan duzu datorren urteari begira ere, izen aldatu behar diozutela. Benetazko futbolaren, sorrera hori ere jakin nahiko nuke nondikan datorren, nahiz eta datorren urtean izena aldatuko duzuen talde zaharra izango zeraten, baina Izan zen, broma bezalako bat edola, ez genekin izena ze jarri hasi ginenean, taldea sortzen, eta atera zan, biren artean, benetazko, ba, benetazko. Eta orain ja, etxeko izena jarri nahi duzu, ez da? Alde zaharrarena. Hoxe. Bueno, bateratu egin nahi gea, ba, alde zaharreko klubarekin, eta hoxe, ba, bueno, klubaren izen bat jarraitzearren baita ere, ba, bueno, gu baita ere klub bat gea baina, bueno, zuk esan duzun bezala, ba, lagun taldeko klub bat gea baita ere, eta, bueno, gauza asko eraman behar dira aurrera, ez bakarrik fitxak, ez bakarrik zelaiak, polideportiboak, baita ere, ba, bueno, arbitroen asunto guztia, txartel guztia, bueno, gastu pila bat da ere, eta hoxe, ba, azkenean, ba, beste klub bat etortzea gugana eta gu hartzea, beraien izena jokatzeko baita ere, orduan, ba, bueno, ja gauza asko sartzen dira horretan, eta hoxe, ba, hori da gure hurrengo urteko intentzia, beste klub batek, ba, gu xurgatzea, hola bezala esango genuke. Bai, eta honek gainera aukera asko emango dizkizu, ez da? Harrobia sortzekoaren adibidez, orain arte talde bakarra izan zarete, baina badakit harrobia ere sortu nahi duzutela, ba, nolabaiteko jarraipena izan dezan talde honek. Ez dadila izan bakarrikan lagun talde bat elkartzen dena, eta hemendik urte batzuetara, ba, bueno, edadia etortzen danean ja, ba, bakoitza berea joango da, eta behintzat jarraipen bat eduki dezan, ez da? Bai, alde zaharrean intentzioa behintzat hori da, orain bretxa eginda dagoen momentutik, ba, bai, intentzioa da alde zaharrean mugimendua sortzea, baino gazteak etortzen dien momentuan, o gazteagoak, o etortzen badira, ba, bai dala intentzioa pixka bat, taldea jarraitzea, alde zaharra bezala, ba, alde zaharra bakarrik pelota eta saskibaloia dauka, eta orduan bai dala futbol sala bat sartu, eta gazteak eta horixe baten, ba, formakuntzak eman, edo ba, ez da ikusten hainbeste futbol sala ere ez da Gipuzkoan mailan badago, baina bai da gehiago, pues, Tolosa, badakite ere Pasaian eta dena badagola, baina hemen fuerte hola Altza, baina Antiguoko, baina Altza zegoen hola fuerte lehen Inter, baina bestela. Eta egia da, azkenengo urtetan areto futbolak hartu izan duela nolabaiteko indar hori, ez da? Talde asko sortu zineten garai horretan, pandemia pasata, eta, bueno, ba, gazte asko ere interesatu dira kirol honekin. Baina, desde luego amets handia izango litzatekeela, ez? Osea, gu sortu gea, ba, ezer ezetik, ba, simplemente gu jokatzeko intentzioa genuelako eta hori nahi genuen egin. Eta, ba, bueno, pixkanaka badirudi baita ere, ba, hori proposatzen ari zaigutela, eta, bueno, ba, zein daki, gaur egun, ba, Futbol Hamaikak izugarrizko tiroia du, eta ez dugu horrekin konpetitu nahi ez da ere, ni mucho menos, ez? Baina, bueno, ba, aukera hori behintzat izateko, ba, polita izango litzateke, ba, bertako alde zaharreko jendeak, ba, hauxe hau existitzen dela baita ere, aukera hau existitzen dela baita ere, eta zergatik ez, ba, probatzearren ez. Eta hauxe, ba, pixkatxo bat hori da gure intentzioa, gu hementxe gaude, horretan ibiltzen gera, eta, ba, begira, sortzeko aukera baldin badago ja horrelako harrobi bat, amets handia izango litzake. Eta ez hori bakarrik, hasierako horretara bueltatuta komentatu dugu nola alde zaharra asko aldatu dan, turistifikatu den asko, eta, bueno, zuek esan duzue, auzoko jende asko ere ihes egin duela alde zaharretik. Orduan, ba, nolabait ere, auzo sentimendu hori sustatzeko adibidez, Altza aipatu duzu, eta Altzan adibidez taldeak, areto futbolaren taldeak sortu du nolabaiteko, ba, ez dakit, anaitasun hori, ez da, auzokideen artean, eta, bueno, ba, zuen ere izan leike horrelako zerbait. Intentzioa hori da, osea, azkenean ez da Altzari kopiatu ez da ezer, baina bai dela beraiek egin duten mugimendu hori, asko gustatzen zaigula eta intentzioa oso polita dela. Bai, elkarrekin hasi zineten, oker ez banago, Bai. denboraldi berean, eta, bueno, igoerak ere izan dira, bai Altzak eta baita zuek ere lortu dituzute, bueno, mailak igotzea, orain lehenengo mailan zaudete, eta Altzaren kontra gainera jokatu zenuten azkenengo partida, 0-4 hasi zineten galtzen, eta kriston remontada egin zenuten, Eta 6 eta 5 bukatu zan partidua, nola izan zan azkenengo partidu hori? Oso gaizki hasi ginen, 0-4 eta 11 minutu falta zianean, pues, bai hasi zitzaizkigula guri bai golak sartzen, bai pixka bat atzea bota zian eta dena, baino oso partido, ikusteko oso partido polita. Gaina bi ekipo de zerotik hasten dianak eta ari diana sortzen oso polita. Bai, eta bueno, maila igotzearena ere pentsatzen dut azkenengo urteetan, egia da azkenengo urtean igo zinetela bulegotan, baina hala eta guztiz ere igo zineten, eta orain oso kategoria politan zaudete, ba, asentatzeko eta hobetzeko, ez da, Simon? Bai, gu hasi ginenean gure intentzioa jokatzea zan, ondo pasatzea zan, entrenatzea gabe izan gea gainera urte guzti hauetan, eta guk ondo pasa nahi genuen, noski baita ere iristen zea eta konpetitu nahi duzu, irabazi nahi duzu, por supuesto baietz, baina ez zan gure helburu nagusia, ez da? Eta azkenean ba, 4 urtetan bi kategoria igo ditugu, lehenengo mailan igo gea, eta urtero egon gea pentsatzen, ba, igo nahiko dugu, igo nahi dugu, zertago igo nahi dugu, ez? Eta azkenean ba, pentsatzen genuen lehenengo maila guretzako oso zaila izango zala, ba, azkenean ba, hortxe gare, laugarren, denboraldi erdia pasa da, oraindik partidu asko geratzen dira, baina egia esan irreconocibles, osea, itzel gaude, itzel gaude. Askok, zuen jarraitzaile askok esango dute, bueno, hemendik aurrera ja Euskal Liga, ez dakit Hori urrutik. horrelako movida batean sartu nahiko zenuketen, ala ez, Mikel? Oraingoz ez, behintzat, nahi eguna, ba, hori asentatu pixka bat ekipoa, bai hurrengo urtean alde zaharra izan behar geala eta dena, sartu pixka bat, o bai jendea etortzea ikustea, porque Pio Barojan jolastegunean ordutegia oso limitatua da, eta 3:00 jolastegu, jendea ez da etorri ere ez da ikustea hor, baina bueno, lortzen bagenuke ba, bretxan ba jolastea eta hori, pues igual ikusiko zen. Bigarren talde bat ateatzeko asmoa berez badago, baino hori egin behar da, osea, lan asko dago hortik. Bai, aipatu duzue duela gutxi arte entrenatzailerik gabe ibili zaretela, nola kudeatzen da talde bat entrenatzailerik gabe? Orain bakit, baduzutela bat, baina Egin dugu, osea, azkenean, denek jolastu dugu futbolean, bai gehienak, futbol hamaikatik gatozela, nik egin nun, Zumarragan, futbol sala hor ikasi nun, eta bueno, azkenean pixka bat bakoitza jartzen, ondo gabiltza, ez, osea, 2 urtetan igo gea, baina igo gea beti ez gu igo gealako, tokiak zeudelako eta dena, eta uste genuen guretzako asko izango zela saltoa, eta azkenean pixkanaka ba, oso ondo ibili gea. Aurten hasi gea entrenatzen lehenengo urtea, beste urtetan ez genuen entrenatzen, bakarrik partidotara egin zen, eta ba, uste genuen saltoa lehenengo mailara ja bastante handia izango zela eta dena, baina bueno, a ber, luzea da oraindik denboraldia, baina laugarren gaude. Entrenatzaile gabe, ba, notatzen da diferentzia, ze ba, etorri da, lagun bat entrenatzeko prest eta dena. Nola du izena berak? Imanol. Imanol. Eta esaten dizut, osea, notatzen da pila bat, ze ba, momentuan ja esplikatzen dizunean gauza bat, ba, eskertzen duzu pila bat, ba, gauzak gaizki datozenean, zaila da, bai taldea ondo giro polit bat egotea. Alde psikologiko hori, ez Hori da? bai, bai. Bueno, kontentu orduan. Hala eta guztiz ere, badakit, entrenatzaileak lortzeko arazoak dituztela talde askok. Ez omen dago entrenatzaile askorik, ez da, Simon? Bai, azken finean, ba, Mikel kontatzen zuena pixka, gu lagun taldea gara. Bizitza osoa ezagutzen gara, bizitza osoan zehar, partekatu ditugu hain momentu pilo bat, orduan taldeak kudeatzeko ez dugu inoiz, arazorik izan ez ere, eta bueno, oso ondo eramaten geanez, gero ba, bueno, beti goaz zeo zer hartzera edo afari egiten dugu. Hirugarren denbora. Hoxe, eta Errugbian bezala. Hori da, eta, ez dugu inoiz arazorik izan, gainera taldean ego handirik ere ez dago, así que zentzu horretan, oso ondo eraman izan gara beti. Eta taldeak, entrenatzea lortzeko egia da arazo handiak izan ditugula, ez dakit gure kasua izango ote den bakarrikan, egia da guk ez dugula inoiz desirarik izan, gu lagun taldea ginen ez futbol aretoan ibiltzeko ideiarik ez dugu ez ere, baina bueno, bizitza osoa futbolean ibili gara eta gainera ez gara gaizki ibili, talde majoa dugu, eta orduan, ba, bueno, gure harridurarako irabazten dugu. Irabazten dugu eta igotzen gea eta hortxe gaude, eta hoxe orain, ba, entrenatzailearekin, ba, badirudi zeo ze lagunduko digula behintzat, akaso egiten baldin badugu behintzat, baina ez dakit zein izango dan beste taldeen, situazioa zentzu honetan, baina guretzako ez da bat ere erresa izan, porque gainera titulu espezifikoa, futbol aretoko titulua behar duzu, orduan nik adibidez futbol hamaikakoa badaka titulua, baina ez da nahikoa, ez, behar duzu futbol aretoko espezialitatea. Orduan, bueno, gure kasuan ez da bat ere erraza izan, porque aurten hasieran komentatu zuen federazioak bai ala bai entrenatzailea behar genula, eta bestela santzioak egongo zirela, eta kostatu zaigu pilo bat aurkitzea pertsona batek titulu hau duena. Orduan ez dakit zein izango dan besten taldeen, situazioa, baina gurea ez da bat ere erraza izan, baina denboraldi erdian lortu dugu entrenatzailea. Así que Ez da xamurra. Ez da, ez da, ez. Tira, ba, animatu beharko dugu orain ikusten ari den hori, ba, sartzeko horrelako movida batian, ez da? Esan nahi dut, entrenatzaileak behar baldin badira, azkenean oso kirol polita da, ez da futbol 11aren iguala, nahiz eta askok hala pentsatzen duten, oso ezberdina da eta badu beste giro bat ere. Kantxan eta sartzen zarenean, areto futbolak badu beste magia moduko bat, ez da, Mikel? Bai, azkenean txikiagoa da, kudeatzeko bai erresagoa da, baina gero bere salbuespenak ere baditu. Guk entrenatzailearen azkenean lortzen dugunean momentuan, bai ikusten dugula aldezula asko aldatu edo ez, baino notatzen zaio da beste, da kiroldegi baten, ez da zelai ireki baten, txarra egiten duen momentuan eta dena ez da berdina, zaude itxita toki baten, jende asko etorri daiteke, osea, ikusteko bai, tiro gehiago daude, mugimendu gehiago dago, oso polita da, berez. Guri neri deitu itezian, ja futbol 11tik etorri nintzanean, eta ikusten nunean training jolasten ari ziala lagunak, ba, aurrera bota genuen taldea, baino hasieran bai kostatu zitzaigula. Ba, denak beste momentu baten gaude, baino ondo bukatu dugu, berez oso ondo goaz. Bai, hau guztia gainera familiarekin, nolabait, kudeatu behar da, ezta? Familia, lana, ez dakit baten batek ere ikasketak egingo dituen, nola eramaten da hori guztia, orain ja entrenatzen hasi zareten momentu honetan? Bueno, guk gehien bai ikasketa baino gehiago dena lanian lanian gaude. Orduan, ba, gestioa desberdina da, entrenatzeko, ba, beti ez gaude nahiko, eta beti, ba, beste lagun batzuk datoze taldekoak ez dianak, eta hola egiten dugu beti, eta azkenean, ba, 10 izaten, lortzen dugu, eta gero asteburutan, ba, bueno, normalian jendia badegu, baten, ba, igual 6, 7 agertzen gea, baina generalian jendia izaten gea, nahiko gaude partidua aurrera atatzeko, eta bueno, moldatzen gea, denok gaude lanean, azkenean, ba, gure lehentasuna ez da futbola, baizik eta, ba, gure lana, gure familia, gure lagunak, guretzako hobi bat da, baina hala ere egiten dugu, eta bueno, azkenean 4 urte izan dira, gora berekin, baina aurrera atera dugu, eta gaur egun nik uste inoiz baino hobeto. Inoiz baino hobeto. Aurten bai notatzen dela diferentzia hori, lehenengo mailan ondo gabiltza gaina, eta, talde polit bat egin dugu Mandragora Antiguoko beste hirugarren mailako talde bat desagertu da, eta hartu ditugu 4 o 5 ezagutzen dituguna, dena Luberritik etorri ga, eta bai egin dugula giro polita, eta jendea gaina konpromezu altu bat hartu du aurten. Hori bai notatu dela taldean, ze ba, uste dut beste 3 urtetan ez dugula konbokatoria bat inoiz egin. Beti izan da, nik ezin dut, lan daukat, edo ez dakit zer, eta aurten gertatu dira konbokatoria batzuk, ez du inorrek txarrera hartzen, baina hori, bai aurten izan da pixka bat. Ez dakit, uste genuen salto handiegia izango zela, ez bakarrik, talde onak egongo zielako edo ez, guk kudeatzeko bai partiotara juteko eta dena, baina oso ondo gabiltza. Bai, bueno, giro polita sartuko duzue, hortaz ziur nago gainera, eta bueno, esan duzu hainbat eta hainbat lagun datozela entrenamenduetara, hor ere harrobia izango duzu, ez da? Bai, azkenean da, denek nahi dute kirol puntu bat egin, baina taldea azkenean ezin duzu ere ez da 20 pertsona egin, eta bai orain, lanarekin eta dena ezin dugunean entrenatu, jendea prest dago futbol partida jolasteko, entrena pixka bat egiteko, ere ez ditugu egiten hemen entrena teknikoak, osea partidoa jolastegu eta zeoze entrenatzegu, baina gutxi gehiago. Eta orduan jendea prest dago etortzeko beti. No, kirola beti da ona. Bai. Bai, eta behin edade bat pasata ja, lanan eta hasten zaren edade horiekin ja, egin behar da, kirol pila gainera, bueno, ahalik eta gazteen heltzeko, ez da, zahartzarora, ez duzute uste hala. Hoxe, beraientzako hola da, guretzako, ba, bueno, ja entrenamenduak dira, ba, konpetiziora begira, noski beti guretzako baita ere entretenimendua dela eta ondo pasatzen geala, baina beraiek horretara datoz baita ere, azkenean esaten diogu, aizu falta dizkigu 2, 1, 3, eta beti dago jendia, lagun asko ditugu, eta beraientzako da patxanga bat lagunekin botatzea bezala, eta guri favore bat egiten digute, eta gaina ondo pasatzen dugu, así que primeran. Aste bukaera hontan ez da ligarik egon, inauteriak zirela eta deskantxo, orain Antiguoko datorkizue. Ez dakit nola ikusten duzuten datorren partidu hori. Ondo, idan, irabazi egin zan, baina bueno, badakigu partidu bat ere asko aldatzen dela, baina bueno, gaina Donostin bertan da, ostiral baten jolaste dute, ez badute aldatzen, guretzako ere bai laneako eta dena ostiral, gauetan o, guretzako oso ondo dago, eta nik uste dut, ba, irabazi dezakegula. Non daude klabeak partidu hori irabazteko? Bueno, guk klabe asko ez dakizkigu, gu gurera bai ateatzen gara beti, eta esaten dugun bezala guk partidu guztiak irabazi ditzakegu eta partidu guztiak gal ditzakegu baita ere. Orduan, bueno, asteburu situazio ezberdin bat dugu eta ateatzen da egunarekin, eta bueno, klaben asunto horregatik igual entrenatzea ondo datorkigu, porque klabeak ez dakizkigu oso ondo, gu ateatzen gara jokatzea eta gertatzen dana, ba, gertatuko da. Zuk, Mikel, klaberen bat? Ba, klabe, ez, berez ondo jolastea, atzean ondo ibiltzea, gure garrantzi gehiena da atzean ondo ibili, eta kontrekin, osea, azkenean kalidade asko dago taldean, baina jakin behar duguna ondo da, ondo defenditzen. Notatzen da asko diferentzia, ba, ondo defenditzen dugun momentuan, guk aukerak edukiko ditugula goian. Bai, bueno, pikerik izango duzu, ez da? Donostiako taldea izan da, pentsatzen dut, pike apurtxo bat gehiago, ala ez? Ba, Antiguokoekin da lehenengo urtea jolaste duguna eta kointziditu duguna. Ha, pike sanoa da altza. Eta horregatik bai izan zela. Aurreko astekoa orduan, duela bi astekoa, hortan kontent bukatuko zenuten, ez da? Oso pozik. Bidali iozu besarkada berdin. Beak ez dakit, baina bueno, giroa oso polita izan zen bien artean, ez zan bronkarik egon ez da ezer, ezagutzen gara 4 urte. Lehen urtean ez zan, beraien aurka, no, orain dela bi ez genuen jolastu, beraiek igo zielako bigarren mailan eta guk hirugarren mailan jarraitu genuen. Baina bestela beraien aurka beti izan da partio oso polita. Baita, eta ze polita gainera esaten duzun hau, normalki Jean Pierre Arokaren egoten da mahai hontan eserita saioa aurkezten, gaurkoan ezarria ez zekan ondo, eta ni nago bere ordez, baina berak beti esaten du, giro polit hori, kiroltasun hori oso beharrezkoa dela. Gainera kontutan hartuta, areto futbolan zoritxarrez, hainbat arbitrorekin egon diren liskarrak kontutan hartuta. Eta nik uste dut, saioarekin bukatzeko, mezu hori bidali behar dugula. Arbitroak hor daudela, arbitroak behar ditugula partiduak egon daitezen, eta azkenean joko bat dela ondo pasatzeko, zuek egiten zenuten bezala eta egiten duzuten bezala, eta mezu hori nik uste dut, bidali behar dugula, ez da, Simon? Bai, ba. Horixe, berak kontatzen zuena altzarekin gaia tradizio bat da, urte guztietan jokatzen dugu beraien aurka, eta guretzako, ba, ja laguna dira, kantxan laguna dira, eta beti ondo pasatzen dugu, noski ematen geala, noski, irabaztea goalaz bi taldeak, biak irabazi nahi dugu, por supuesto, baina gero beti kantxan geatzen da. Eta arbitroen inguruan, ba, horixe, ba, komentatzen ari gara, futbol aretoan oraintxe bertan sustatzen ari dan gauza bat da baita ere, normalean futbol 11an ibiltzen dira gazteenak, tiroi handia duelako futbol 11an, gu hola izan gara baita ere, baina horixe arbitroak behar ditugu, eta arbitroak noski konfunditzen direla baita ere, eta arbitroak ikasi behar dute baita ere, gu bezala, beraien tratua hobeto tratatu behar diogu, beraiek guri hobeto tratatu behar digute baita ere, bietako gauza bat da, baina azkenean arbitroak behar ditugu konpetizioa egon ahal izateko. Así que, por supuesto, arbitroa errespetatu behar dugu, baita beste futbol taldekoak baita ere, entrenatzaileak, jo, guri beti asko gustatu izan zen egun bat, altzan beti jende mordoa dator, familia guztia dator, bai beraien, parejak, semiak, aitona, amonak, eta jo, guri etortzen zaizkigu, ba, hiru katu ikustia, ez? Eta hori beti kriston inbidia eman digu, ez? Azkenean hori da sustatu nahi duguna, ez? Osea, kirol garbi bat, sanoa, pike sanoa komentatzen ari altzarekin adibidez daukaguna, eta azkenean ba, arbitroak behar ditugu baita ere, orduan beraiek ikasi behar dute, guk ikasi behar dugu, beti errespetu handiakin, eta aurrera, por supuesto, bestela ezin izango dugu futbol aretoan ibili. Bai, eta askotan gainera gertatzen da, ez bakarrikan areto futbolean, beste hainbat kiroletan, deshumanizatzen dugula arbitroa, ez da? Eta haiek ere pertsonak dira, badute familia bat, eta zuek bezala askok egiten dute konplementu bat bezala, ez da behaien eguneroko lana, eta hori ere garrantzitsua da. Kontuan Bai, osea, azkenean futbol zela funtzionatzen du arbitroa daudelako. Bai, Gipuzkoako federazioa dago eta dena, baina arbitroak azkenean errespetatu behar dira, beraien lana da, bakigu nahitaz ez dutela ezer egiten, ez badute ondo, arbitratu, lo que sea. Gurekin ez da inoiz egon ere, ez da, pike bat egoten da, o lo que sea, baina ez diogu, osea, bakigu zer dan, denak gatoz futbol ontzetik, osea, bakigu zer dan arbitro bat izatea bai, arbitratzea ez da erresa, pertsona bat 10 aurka izan arbitratzen, osea, errespetua eduki behar da beti, bai arbitroa izan, ekipo, osea, igual du, baina, osea, gurekin beti gu ondo ibili gea. Bastante genekan gu ja taldearekin, osea, que ez daukagu. Aizue, egon naiz pixka bat, kuskuseatzen interneten bidez ikusi ez dakazutela oraindikan sare sozialik, hortan agian lantxo bat egiteko daukazu, ez da? Ba. Hombre orkestari esango diot, ez da, Mikel? Bai. Ja, dantarik egiten Azkenean, duzu, ez? benetazko azkenean, sortu genuen momentuan esan genuen, ez genula ere ez da. Pues guk bere momentuan konfinatu baino lehen alde zaharrean bai atera genuen futbol onzeko talde bat. Eta hor bai hasi ginela ondo, ba, azkenean babeslea genituen, ez dakit zer. Baina aurten izan da hori, azkenean nola futbol sala talde txikiagoa den, ez genuen ere ez da asumitzen genuen gastua eta aurrera bota genuen, eta baina orain ja ikusita alde zaharra izango gala, sustatu nahi gula alde zaharrean bai pixka bat kirola, ez dakit zer, ba, badakit hurrengo urtean pixka bat mugitzen hasi beharko geala. Ez dela izan behar bakarrik partiduak eta entrenak. Baina, bueno, talde polita dagoela hori egiteko, arazorik gabe. Eta gainera, bueno, ba, pixka bat sortzeko, zuk aipatzen zenuen hori, ez da, ba, auzoko, ba, talde bat, afizio bezala, ba, egunero joango dena zuek ikustera, hortarako ere oso baliagarriak dira sareak. Bai, ba, gaur egun badakigu ze garrantzitsua diren sare sozialak zentzu horretan komunikatzeko eta jendia, ba, pendiente egoteko. Nik zentzu horretan asko ezin dut komentatu ez da ere, porque ni ja pertsonalki ez ditut sare sozialak ez da ere, orduan ni naiz aproposena hortako ez da ere. Baina bai, Mikelek diona, azkenean hurrengo urtean beste mobide bat izango da, patrozinatzaile gehiago, beste izen batekin, suerte baldin badugu ea baita ere alde zaharrean entrenatzeko aukera dugun behintzat. Orduan, ba, bai, zeo ze handitu behar da gure perspektiba, así que desde luego beharko. Ba, bukatzeko, azkenengo mezu bat, ez dakit, alkateari edo, bueno, kirol delegatuari behintzat mezuren bat, edo behar baldin baduzute patrozinatzaileren bat, pentsatzen dut baietz, ba, bueno, ba, pixka bat animoren bat, hasiko naiz zurekin, Mikel. Bai, azkenean alde zaharrean erreztasuna baditugu, tabernak eta beti egon dira laguntzeko prest, esan nizu futbol 11ko taldea atea genunean, notatu zen, alde zaharreko taberna, baina gero konfinamendua etorri zan, tabernek asko sufritu zuten, eta orduan bai desagertu ginela futbol onzeko talde hori, baino gero notatu eguna, ja hurrengo urterako bat itxita dago kamisetak egiteko. Zein da? Guaitara. Zein da? Guaitara taberna, Kosti plaza berrian dagoen tokia, justo. Eta berez, bakigu taberna gehietara mugitzen hasten bagea, ez dugula arazorik edukiko, taberna gehienetan ezaguna gea, alde zaharrean izan gea bizitza guztia, eta nik uste garrantzi gehiena alde zaharreko taldeak fuerte egoteko bretxa dela. Bai zelaia entrenatzeko, jolasteko bakite edukiko ditugula arazoa, ze ba, neurriak ez dakit nola dabiltzan, baino ja guk ez jutea ekintzaraino gastua pribatu baten egitea edo publiko baten egitea bai gastua diferentea da, eta nik uste dut, paretako hain esan dituzte berritu behar dituztela, ez dakit zer, ba, igual pixkanaka, pixkanaka alde zaharrean sortu dezakegu zeoze polita ere. Simon, azkenengo eskari bat. Hoxe, ba, Mikel komentatu duguna, hau azkenean gure behar handiena, ba, ea toki bat aurkitu dezakegun polideportiboan, badirudi, bueno, aurreko urtean hasi zian horixeko, ba, multikirol taldeak bertan sartzen, gutxinaka badirudi saskibaloiak ere bere espazioa izango duela, beste era bateko, aktibitateak badira baita ere. Orduan, bueno, ea aukera dugun baita ere gu pixkanaka bertan sartzeko aukera izatea, eta hori da gure gogoak eta gure desira bertan, ba, azkenean auzoko gauza bat izatea ez bakarrik guria, baizik eta auzoarekin baita ere konpartitzea, azkenean pribatua da gauza bat, baina publikoaren perspektiba askoz ez zabala da, orduan publikoa geroz eta, kirol mota eta jende gehiago, ba, besarkatu, ba, hobeto, ez? Así que hori izango litzateke gure desira. Bueno, ba, zorionak orain arte egin duzuten lan guztiagatik, zorionak egingo duzutenagatikan ere, badakit lan handia dagoela tartean, eta onena opa dizuegu Teledonostitik, eta datorren urtean ja izen berriarekin eta zaudetenean, hauxe da zuen etxea, zatozte nahi duzutenean. Mila esker, eskerrik asko. Eta animo, datorren astean Antiguokoren kontra, ea zortea daukazuen. Eskerrik asko. Mila esker bieri. Zuei, eskerrik asko. Eta esan bezala, aste bukaera honetan ez dugu ligarik eduki, beraz ez dugu emaitzarik emateko, datorren astean berriz ere bueltan egongo gara, espero Jean-Pierrekin ja ahotsa zuzenduta edukitzea, eta ea datorren astean ja berarekin beste talderen bat ekartzen dugun eta beti bezala areto futbola jartzen dugun, punta puntan Teledonostin. Hurrengora arte, izan ongi.